euro, eta erabiltzen dut sinatzeko. Gero liburua sinatzen nahi baldin baduzue, honekin egin dezake. Bai, nahi baldin baduzu kuadernoa edo bestela ezaguz. Ez da beharrezkoa, Bueno, baina nire lumba bedetakoa, hauxe da. Aiert eta erensokia eta honekin idatzita daude. Hau sartzen du, ontzi txiki batean, tinta dauka, tinteroa, eta injezio bat bezala, xurgatzen du tinta. Eta horrekin idazten du. Eta erabiltzen du, zure jersearen kolorea, utxiko da bera. Hola, turkesa kolorea, itxasoaren kolorea. Zergatik gustatzen zaidalako nire ipuinak ez izatea tristegiak eta ez izatea alaiegiak ere. Gustatzen zait pixka bat, benetan hitz egitea. Bizitzaz eta alaxe idazten dut hauekin, eta gero zikintzen ditut eskuak, orain bezala, eta pintore bat bezala, garbitzen ditut. Eta horretan dire lana. Irati esan diazu?